Bueno, beste gai bat daukat hemen, zuentzako. Ia da. Zekit irakurri zuen, baina hemen, korrika kulturala zuian, hor dugu kartetxo bat. Eta horren barruan, hainbat ekitalde antolatu ditugu, eta hor dugu datorren ostiralean adibidez, Hasier Kidal eta Josu Kareaga, bertakoa, bertako amala urteko mutikoa. Eta, bueno, gaztetxe, izango da. Eta Ruben, zu, gaur, Aitor Sarriegini mago ezagunaren showera, joan zara. Eta mundu osoan ezaguna da, mago, sekulako ikuskizuna eskaintzen baitu. Bolondres bat eskatu du, une baten, eta publikotik eta zu animatu zara, Ruben. Papatean, eskutik altzau, eta berak heldu dizu eskua, eta hoe batean etzan zaitu, han estenatokian. Oian baten atzetik, motoserra bat hartu du, eta gerriaren gainean jarri du. Gero eta gertuago ikusten duzu motoserra, Ruben. Hor dugu, Aitor mago, eta publikotik Bolondres dana, Ruben. Moto zerratera dur, magoak. Voluntario atera naiz, azkar eta arin, betidanik magia dudalako atsegin. Mago ona zarela, badakigu jakin, baina urduritasuna, badaukat nerekin, lehenik proeba egin zazu zure hankarekin. Lehenik proeba egin zazu zure hankarekin. Ez da posible hemen probetan astea, jendearentzat azen nolako nastea. Zula saita gorputza eduki askea, oraindik gerririk ez lasaitu gaztea, pentsatu ez lehenengo ilea moztea. Pentsatu berrenengo ikea mozea. Bueno, rasta bat moztu eta eman musu, azema ona zaren zuke badakizu. Buru aldetik hasi zaitezke orain zu, bakarrik rastatxo bat ta ez pasa aizu, nere ama oso pozik ipiniko duzu. Nere ama oso pozik ipiniko duzu. Tipoa lasaitu dut, azkenik nola bait, hilearen kontua delako horren lait. Mago ona naizela esaten du nor naik, hanka jarrita kendu gero berriz nun bait, etxean muinekekin ondo irteten zait. Etxean muñekekin ondo irteten zai. Graziak eiten ditu, ta gainera irriz, baina ni osorduri
nagondoan berri. Muñekekin ondo irten, zait etxen milaldiz. Horrela bota dit bai, ta umore handiz. Urrena gure herrira ekarri tamariz. Urrena gure herrira ekarri tamariz. Ez tezu ba maiteko alako figura, nere aldean mago eskaixa da ura. Lotxagarri ez alda, zugaukazu duda. Ipini zaite lasai, nik moztu gustura. Total gerritik bera zer galtzen dezu ba. Total gerritik bera zer galtzen dezu ba. Guain betiko txistea bota duzu aizu. Magoetan errege, magoetan maisu. Motozerrakin mozten zinez baldakizu. Baietz nere biankak moztuko dituzu. Baina erdiko tronkua kostatuko zaizu. Baina erdiko tronkua kostatuko zaizu. Lehen ere egina naiz horrelako batzuk. Zula sai tronko hori ez da jarriko zut. Boto zerran erregai askorik ez baitut. Ipini zaite geldi, hankak geldituzuk. Edo aizkolarekin bukatu beharko dugu. Edo aizkolarekin bukatu beharko dugu.